Bueno, eta iritsi da zerbait berria ikasteko unea gure saioan ere badugulako tarte oso ezitzaile bat. Hori da, eta martxoan egonda zergaitik ez roller derbiari buruz hitz egitea. Asier, ezagutzen altzen nuen kirol autogestionatu eta feminista hau? Bai, azkenaldian zerbait irakurri dut eta horregatik ekarri nahi izan dugu ona, benetan oso interesgarria delako eta jendeak ez duelako ezagutzen. Roller derbia gurpil gaineko patinak, elkartasuna, feminismoa, autogestioa eta tolerantzia elkartzen dituen ukimen kirola da. Jokoa gurpil gaineko patinaje lasterketetan oinarritzen da, eta pista obalatu baten inguruan praktikatzen da. Pista laua edo godatua izan daiteke, eta norantza erlojuaren aurkakoa. Roller derbi hitzaren lehen agerpena 1920 hamarkadan topa dezakegu Estatu Batuetan gurpil gaineko patinaje lasterketa tradizionalei referentzia egiten. 2001 urtean, oraintxe bertan topa dezakegun roller derbia agertu zen Austineko emakume talde baten eskutik. Kirolari hauek Texas Roller Girls taldea sortu zuten, eta orduztik aurrera, roller derbia emakumeen kirol autogestionatua bilakatu da, asambleen bitartez funtzionatzen duena bereziki. 2004 urtetik Women's Flat Track Derby Association da roller derbiaren araudia zuzentzen duen elkartea. Bere baitan mundu osoko 400 liga biltzen dira, eta gainera 76 ikasle liga ere topa ditzakegu bertan. Elkarten oinarrietan, expreski transgenero pertsonen partaidetza onartzen da.